urteetako auzi hau guk mentzat ondarroan Loren pertsonaren personalizatu izan dugu, ez da? Beste era batera bezin izan, arte eta baserrian sortua, eta handik aurrera herrira etorri erbesteratu, borondatez batean beste batzutan borondate barik, baina erbesteratu, hainbat urtetan erbestean bizi izan beharra izan, herriratu barriro, politika egintzan murgildu izan da, gizarte gaietan murgildu izan da, gure alkate izan da, gure alkate pentsan duen maitagarriena izango nuke. Eta gainera burkide importantea Euskal Herri osorako, udalbiltzako burua. Hemen txadaukagu, agindu duzku 5 minutuko berbaldia beteko dauela, beti betetzen da 5 minutuko izaten dana, beraz, Eskerrik asko, ez txalon egatxi bakarrik ez da. Eskerrik asko, denbora guztien mundu zuen erotasunen, injarra eta buruten terutuko gogun. Horrek asko, nahi dugu esan bako txantzako bat ez behen, bai Maribi eta bai ni eta bai beste hogei ibiligaren Audientzia Nazionalen horren bueltaka eta aurretik 8 urteia. Egunero, burutik horrekin kendu ezinik. Hor denbora guztin zuen berotasune zuen injarra eta horrek emoztu kuerdi izaten dena ez da gaurrea duteko soki eta horreintxekun gaurrea. Batzuk aprobatu bai espetxi negoti zerdan. Eta nik zarritzen esan dut ez da. Espetxi urte betin eskoli dela. Baina urte bate pasatzen nangila zigorra da. Baina espetxe egun lehenimoko egunetit zigorra izan ez da. Barruga zenin, aldanik eta momentu guztitzen, aldanik eta gauzek eta positibuenak ataten adegintzen gara. Etxin gau ezenin. Baina leheniko egunetit zigorra. Bai barrun dago zenantzako eta bai euren familiak eta euren lagun artiai eta eurekin akorraten guztientzako dago zigorra. Eta hori izan da nola ez esan herri honek, Euskal Herri zindu daibarik, baina herri honek izaten dutenik ondarro berak. Badakile ez da, presuk egutsi zerdan. Gaur egunin badaukoz presuk, bizitza, ixe bizitza normal oso bat espetxin barrun dago izanek. Baina marru da, bai txiru da. Ez da nizberat, bila bat urte ibatzen. Kanido ze, lazte torriko da, ez da? Dala belaztera torriko da. Baina ontsa urte bete, egun batzu pasa, beste zarekada handi bat, bai egin dut ondarren. Eta hainbat, gazte. Naiz eta familizakin egon, eta familizak gaztikin egon, eurepe gaztik, zin eta gaztik di, espetxin daz. Bat etorri zan aztion, torri de. Da, zepoz garditzazune. Zepoz. Baina eskimaten buelta horretan imondo esaten dozu, baina horren beste sufrimentu eta horren beste neke. Azken baten, herri batek nahi daben gauzi bere buru jabetzi eta bere buruaz berak erabakitzi hori eskatzen daben herrisek. Eskubide hori eskatzen daben herrisek. Nork? Hemen dutze eskubide hori zapaltzeko eta kentzeko. Eta eskubide horri nalde biharra itzen dabenak hartu erun kasu askotan tortura gainera eta espetxeratzeko. Noken dutzen eskubide hori. Nopez dutzen mon eskubide hori hartu indabe. Eskubide hori irabeli itzen dabe herrisek zapaltzeko. Kasu honetan Euskal Herrisek Espainak eta Frantzik behatu hori. Baina, bueno, udalbiltzak beste fase baten sartu dira. Naiz eta dignidai justiziak ondinokan behar, txartel bat sartu da bela esaten nun berrekurritxu ingo da bela sententzia absolutoria hau, behitzet ikusten dugune da, sententzia honi buelta emotea, dignidai justiziak interrasko dauke eta dauke, baina asko kostatuko zaioa. Sententzia honek, printzipio oso basiko demokratiko eta oinarritako sententzia bat.
Eta nahiko arraroa da, sententzia olako bat, Audientzia Nazionaletik etorti. Kendu egunkariaren sententzia eta kendu udalbiltzaren sententzia, eta beste sententzia batek, Audientzia Nazionaletik ez da agertu olakorik. Oinarri demokratikotan egin. Hor, faktore desberdinak egon di, sententzia hori olako dala emoteko, eta hor, seguruna, gero nik zatifitorreko lan maribi zartuko dut ez da. Nahi dago dut esan, udalbiltzak bi fase ditxura. Orain artekoa, iragana, hainbat, lan elkartu indana gainera, Euskal Herriko eragileekin batera indako lan mordoskadar bat hor dauka udalbiltzak. Bere bizitza laburrean, baina bizitza labur oso, gaztelera zandana tumultuoso zan daigun, baina tumultuoso ez berak sortu da belako, baizi bere ingurun sortu dalako bizitza labur, baina oso fuertea, oso bortitzi indako bizitza bat egon dela. Eta amendik aurrera be udalbiltzak badaukala rekorridu. Eta rekorridu oso aberatzen gainera. Udalbiltzak aurrera begire onarte egin dabe modure, bere oiko lan guzti horrek egin gabe hori egingo dauetan, dago prest hartzeko beste kompromiso nagusi bat. Eta kompromisoa da Euskal Herriko plan nazionala egitea. Esan daigun Euskal Herriaren plan estrategiko nazionala egitea. Lan potoloa da. Lan oso sakona eta oso handia da. 3-4 urteko lana. 3-4 urteko lana Euskal Herriko agente guztiekin batera. Udalbiltzan beran zorarako Euskaldunan onartu zin 5 printzipioak oinarritzat hartuta Euskal Herriko plan estrategiko nazionala egitea. Hor non sartuko ditzakezen lan hortan bai talde politikoak, bai sindikatuak, bai gizarte eragileak, bai unibertsitate eta esan daigun Euskal Herriko intelektualitatea be bai, eta 3-4 urteko lan mardul bat, non Euskal Herriak berak bere plan nazionala eukiko leukena. Espainiak badauki bere plan nazionala. Begiratu plan nazionalen lotura horregaz nola Gasteizen gaur eguni PP eta PSOE nokoka hauskan da bizbeti, baina hor lagundi zehetzik Espainiko plan nazionala aurrera tamateko. Bai Frantzipe badauki bere plan nazionala. Guk ez dakau. Eta plan nazional bat sakontasunaz, tenpleaz eginda ez daukan bitxartin, nun baserritxarroa zaten dugu modera, gustarrexen lotute, baina bezatiran ibiliko gara. Bezatiran. Gustarri baten lotute bai, baina alkarreaz gustarri hortan juna izdalez, eta alkar sakakata tireka, bezatiran. Eta plan nazionala izan gara gure gustarri bat, bezatira edo batak nabardure bat azentuaten da beste izan egiten hori kentzeko. Eta denok, boa, egiteko gure treneruai, gure Euskal Herri treneruai bide baten. Eta udalbiltza kompromiso hori hartzeko prest dago Euskal Herriko plan nazionaleteko danon hartin, danontzako eta Euskal Herri zantzako. Beraz, etorkizuneako udalbiltzak badauka maika zer egin. Eta zein hobeto lan hori egiteko udalbiltza bera baino. Udalbiltza Euskal Herriko udaletako hautetxiek osatzen dabe. Eta hautetzi horrek plan hori egin da gero, horren garapenin, horren desarrollun, beste inoren interferentziri bari padauketek tresna, instrumentua, Euskal Herri gintzen egiteko. Udalbiltza, ege edo arraz modura, eta beste guztiak elkarregaz lan egiten hori aurrera ateratzen. Orduan, nahi dut izan. Etorkizuna oparoa izan daike, gure eskutan dago, eta horiola izan daiteko guk danok hartu bio kompromiso. Danok, bai Euskal Herriko hautetzisek, bai Euskal Herriko talde politikuk, bai talde sindikalak, eta bai gizarte eragileek. Danon hartin egin behar du plan hori, eta gero danon hartin desarrolla bio plan hori. Beraz, barriro dinotzuet, eskerrik asko ganagatik, eta plan horretan gaur hemen gazenak eta hemendik falta den epe bikuz. Bai, espetxin dagozenak, eta bai mundu zigar hor nonbait zabaldute dagozenak gaur hemen egon ezin dabenak. Danentzako nire eskatzen dutzuetena da, danentzako txalo bat, eta etorkizun hortan.